zatozte gurekin deserrietara. Itsasoa ainurote sentimena. Madariaga. Epan, Kaixo. Zer moduz? Azkaliko. Hementxe, oso ondo, lanean. Bai, ez? Zu bezain ondo. Bueno. Nondi zatoz, oraingoan? Greziatik. Greziatik. Bai, iritsi berria. Gainera sariakin. Gainera sariarekin, bai. Zer espero zenuen? Ez, egia esan ez. Ez usteko bat izan da. Baina ez usteko polita, Bai. Bueno, zoriona. Eskerrik asko. Han, ez moduz, etxera buelta. Etxean beti ondo. Etxera bueltatzea beti polita izaten da. Eta gainera, urteak pasatzen diren heinean, gero eta gehiago botatzen da faltan etxekoen presentzia. Beti maleta prest, ez? Bai, maleta baino motxila txiki bat. Eta saiatzen naiz ez fakturatzen. Beti denbora asko galtzen delako, ez? Eta bai, motxilarekin beti prest. Ez dut esango, desegiten ez dudanik, desegiten dut eta labadorak jartzen ditut, baina beti dago hor prest. Etxera buelta esan dizut, baina hemen etxean zaude? Edo Atenasen, Italian ere etxean zaude? Hemen etxean nago eta hori argi daukat, ez? Askotan aurkitzen naiz kazetari lagunekin eta esaten didate, nik dagoeneko ez dakit non dagoen nire etxea. Ez dakit nora itzuli, nik oso argi daukat nora itzuli nahi dudan. Eta oso argi daukat non dauden nire sustraiak eta zein den nire etxea. Kaixo denoi, eneko 78a naiz, eta Bangkoken bizi naiz azken 6 urtetan. Hemen nire atzen daukagu, Mirari 78a, nire labatxoa. Eta, bueno, aurten hemen pasako ditugu gabonak. Nire burasok etorriko dira Zaustikan, nire nahiare bai. Egun zoriotsu batzuk opa dizu eta guztioi. Egu berri hon eta olentzero txintxo portatu da dira. Zuekin Tamer Birauin, 58 urte dituen palestinarra. Duela 40 irten zen Palestinatik, Nablus hiri ondoan Tamer jaio zen iritsotik. Eta ez da inoiz bertara itzuli, ezin du, ez diote uzten. Tolosan bizi da aspaldi, bertako emakume batekin ezkondua eta 3 alaba dituzte. Alabak ordea bai, izan dira inoiz aitaren sorterrian, familia ezagutzen, aitarik gabe derrigorrez. Tamer 8 hizkuntzetan mintzatzeko gauza da. Zenbat urterekin eta zergatik erabaki zenuen Palestina uztea? Erabaki. 16 urtetik 18 arte oso txarrak nirentzat. Eskolara pedali, gonbidatio bat, Nablusora jun eta ofizial batekin egon behar. Eta junen zen bakarrik, beldur handikin, baina mentalki oso gogorra. Eta zer moduzu gustora hemen Gabonak? Bai, gustora, asko gustatzen zait. Eta olentziero daukazu zehose oporia? Bueno, bai. Opa, Bamaru, oso ondo, zoriona Gabonak gaur, Opa, eskarik asko. Zer date? Bai, tera, bai. Badakizu. Eta olentzero teri da zure etxera? Bueno, bai, justo txintxo egin urten, bai. Bai, txintxo, bai. Oso txintxo, bai. Dakazu narte olentzero, bueno. Ze ekarri duzu? Bueno, kamiseta bat. Ah, bai? Bai, kamiseta bat, oso txintxo, bai. Eta zu alaji? Bai, ni ere bai, kamiseta bat. Kamiseta bat? Eta zuri zer moduz, olentzero pasat etxean? Ni txapela bat. Txapela, Porque oso formalak txintxo. Hori da txapeldun orduan, txapeldun. Eta zer moduz umiak, ondo, gustora? Bai, gustora, bai, umia badakizu. Bazen apapa zer, maitea, horza dago eta horura asko dago. Ni laganik dean, normal. Karakasen gustura zeuden Letamendi Urrestitarrak, baina Agirre lehendakariak sekulako mandatua egin zion Ikerneren aita Txomini, itzul zedila Euskal Herrira, barne erresistentzia antolatzera. Gerra bukatu berri da, 40ko hamarkada hasieran gaude, adorea beharko zuen gero gudarien komandantea izaniko Txominek, familia osoarekin Frankoren menpeko Euskal Lurraldera itzultzeko. Horra hor, beste definizio posible bat deserriarentzat. Ondarrurez joan ginen aitik eta maman etxera, ezta? Eta ez genekien euskeraz,
Ikernetxuk irezun huebitoan eta irupeseta, eta horrela. Eta orduan Kirmenen ama izan nuenik lehengoko laguntxoe. Así que sekien apenas erderaz, antigua ditzen da bizi da, Eta antiguarekin... Mintza lagun moduan erabiltzen zen. Bai. Etorten zen etxera, eta nire mamak bialtzen zuen eskritoriora, ze gu ondino baskaltzen igual egoten ginen, bera etorten zanean. Kirmenekin erlazioa, nola zen momentutan etorri zen zuen bizitzaren inguruko historia kontatzeko proposamena? Kirmenek nik uste dut, nire laguna umetako antigua entzunda edo jakinda, gure historia. Etorri zen, ni hemen nintzen bizi nintzen ikasko sarrean. Eta Txomin Patxi eta Irurokin nahi zuela hitz egin, Kirmenek.